postua taldearen lehenengo podiuma aurten, sentsazio bikainak izaten ari zinen urte osoan zehar, eta gaurkoa ja podiuma zapalduta. Nola junda? Lasterketa nahiko gogorra izan da, iesaldi bat egin da eta lortu dugu taldeko bi txirrindulari aurrean sartzea. Baina, gero azkenengo igoeran bi txirrindulari joan dira eta gero atzetik talde txiki batean esprinta irabazi lortu dut eta 3. postua. Esprinta polita egin dezu? Ondo kolokatu naiz eta, lortu egin dut esprinta irabaztea. Nolako sentsazioak, ze ez da lehenengo eguna, hor aurpegi erakusten dezula onenekin. Denboraldi honetan sentsazio onak izaten ari ditut, igual ez esperotako emaitzak, baina gaur taldea oso lan ona egin dut eta azkenean lortu dut postu on bat egitea. Zorionak. Eskerrik asko.